Errobi ibaiak gainezka egindu Baionan, ondorioz ibai bazterreko kaiak itxi dituzte, Aturrik ere egindu gainezka, eta uholdeak izan dira baita ere Donapaleun, Biduzen eta Ioldin besteak beste. Itsas gorek eta koefiziente altuek eta bota duen euri kopuru handiak eraginda. 155 litro metro karratuko bota ditu Mendiben, Nafarroa berean, eta 110 Kanbon. Esaterako, arratsalde on ikusentzuleok, urak oraindik ez dira baretu, ez da herriko etxean ere, izan ere Baionako besten daten aldaketak soka luzea ekarri du eta hainbat erreakzio bildu ditugu gure saioan, eta asteburuko proposamenak ere izanen dituzue biztan dena. Asteragoaz! Irudi ikusgarria utzi digute beste behin Aturrik eta Errobik. Gainezka egin zuen atzo eta Baiona txipia eta erdigunea urak hartuta gelditu zen. On doit faire le tour encore, on doit voir si toutes les machines repartent. Garbik eta lanak bai, baina kalterik ez dagoela, esan digute jatetxe honetan. Normalement, il y aura pas trop de dégâts. L'inondation qui est arrivée rapidement. Beste honetan, atzo bai, arratsaldean garbik eta lanak egin zituzten eta gaur goizan berriro ere ura sartu zaie. Puis ce matin, de nouveau. Uholdeak baita ere, Pagola, Mendibe, Akamarre eta Donapaleun besteak beste, baita Bidaxunen ere, hartu soroak kaltetu dira. Uztaritzen 800 ikasle inguru etxeratu zituzten 4 eskola hustu eta gero, baina gaur normaltasuna eskola guztiak irekita daude. Baiona eta Donibane Garazi arteko trenbidean zuhaitz bat erori eta goizean ez da trenik ibili. Errepide batzuk oraindik ere itxita daude, baina egoera normaltasunera itzultzen ari da. Alerta laranja bertan bera geratu da jada, baina orain arratsaldeko itsas gorarizo, arratsalde erdian izanen da eta 112ko koefizienteak espero dira. Emaria handia da oraindik eta adi jarraitzen dute larrialdi zerbitzuetan. Soka luzea ekarri du Baionako besten data aldaketak. Monde Marsango auzapezarekin datozen 2 urteetarako datak adostu ostean, 2025 uztailaren 9-tik 13 iraganen dira azkenean. Ferianteen protesten ondorio iritsi da erabakia, hala ere, azken hauek ez daude gustura oraindik, hileko azken astean nahi baitzuten Usaiako datetan, eta bihar protesta eginen dute berriro. Herriko etxea baina pozik azaldu da Monde Marsango auzapezarekin izandako elkarrizketarekin, naiz eta Iruñako eguna galduko den 2025ean. Aurten horrela izanen dira, baina etorkizunean San Ferminekin bat egingo ez duten datak lortuko direla diote. D'Iruña et de Pamplona, de leur dire, nous allons à nouveau pouvoir être complémentaires sur vos dates et sur les nôtres. C'est une catastrophe en termes de décision. Oposizioak ordea dio, kudeak eta katastrofikoa dela. Auzapezak ez duela deusko txutatzen, eta jarrera demokratikoa antzi duela kritikatzen dute. Baiona 2022 kolektiboaren iritziz, datena ez da garrantzitsua, besten eredua aldatzea da xedea. Festa lasaitzeko, badira, amarnaka aukera, eta azkenean fetxen aldatzea anekdotikoa da. Naiz eta oso garrantzitsua izan. Beraz, azkenan guk ez dugu hortan garrantzia handia izartzen, bai, bizten da, bilakatzen da, ala ere, jendeak denetan aipatzen du, prentsan titular handiak egiten ditu, baina ez du horrek aldatuko funtsean Baionako besten karriken lasaitzea, eta horretarako berdugu fondoko lan bat egin, bihar bat dugu itzordu bat erriko etxearekin eta auzapezarekin, espero dugu fondoko arazoak landuko ditugula. Arratsaldeon ikusentzuleko ostirala da, beraz asteburuari begira jartzeko momentua heldu zaigu eta hainbat plan proposatuko dizkizugu, eta nola ez, lehenengo planaren lankideak Aitor Zabaletak aurkeztuko digu. Bai, umore pixkat egin hasiko dugu asteburuak, gaur bertan bakarrizketa izango bai dugu Itsasmendigelan, Urruñan, arratsaldeko 7:00, Antxon Telleria Tolosarra etxe honetako aurkezle, kazetari, musikari, eta nola ez, humorista ere badugu, eta ni bere lan berria plazaratu berri du, eta gaur arratsaldeko 7:00 Urruñan ikusteko aukera izango dugu Jurre. Nekatuaken arrakastaren ostean, eszenak tokitara bueltatuko da, argi utzi nahi duen arren, ikuskizun honek ez duela zerikusirik aurrekoarekin. Ikuskizun hau desberdina da, konkretuki bere hitzetan okerragoa.
Ni ikuskizun honetan Telleria bere buruaz hitz egingo du etengabe, zintzotasun ariketa bat ere omen da, metaforikoki ikusleen aurrean biluztu egiten bai da. Bere buruarekin duen harremanaz, bere izenaz, bere bikote harremanaz, komiko izan eta bertsolari ez izateaz, eta hori dena izango du aipagai arratsaldeko 7etan esan bezala Antxon Telleriak Urruñan itsasmendi gelan, eta horretaz gain antzerki bat ere bai gaur bertan holtzaratuko bai dute lehen aldiz arratsaldeko 8etan Luuson Minan liburuaren antzerki egokitzapen. Asteazkenean luze eta zabala aipatu genuen saio honetan, baina gogorarazi Euskal Herrian da 80 datatik gora dituztela lotuak, eta lehena gaur arratsaldean izango dela Luuson. Amets Arzaiusek idatzia bai, Ibrahim Abaldek kontaktuak ametsi eta orain arte dramak egokitu duena antzerkirako. Ibrahimaren bizitza kontatzen da bertan, berak Gineatik Europara Euskal Herrirako bide hori, odisea hori, trantze hori nola izan zen, modu ederrean kontatua, naiz eta historia benetan gogorra eta bortitza den, gaur gorpuztuko dute oholtzan, eta gonbidapena, beraik esaten duten bezala, gai gogor eta mingarri honek pedagogia egiteko ere balio duelako, eta beraz, gaur egun komunikabideetan asko entzuten diren gai eta arrabotzen gainetik, gizatasun pixka batez janzteko ere historia guztia jurre. Bueno, eta antzerki gintzatik musika gintzara salto egingo dugu, eta nik kontzertu batzu aipatuko dizkizu, eta intzuzen Baigura ikastolak Lekornen bihar bertan kontzertuak proposatuko dituelako. Hain zuzen Istaklok, Maskak, Dupla eta DJ Uzkuluz holtza gainera igoko dira. Gogoratu Maskak aurten ezagutu dugun taldea dela, Itxasu eta Bidarraiko lau gaztek rockari berri bat emateko pop eta doinu elektronikoak uztartzen dituzte. Momentuz, 12 kantuz osaturiko diskoa aurkeztu dute, baina jada Euskal Herri osoan gaindi ibili dira hainbat kontzertu eskintzeko. Kontzertuak arratsaldeko 7etan hasiko dira eta sarrera 16 eurotan salgai ezarriko dute. Eta kontzertu ez gain bertso saioak ere aipagai izango ditugu gaurko saioan, hain zuzen bihar bertan pilota bertso emanaldia eskiniko dutelako Irisarriko trinketean. Irantzu Idoate eta Petxan Prebende, Hortzi Idoate eta Joanes Etxeberriarekin arituko dira trinketean. Bertsoak 6etan hasiko dira, arratsaldeko 6etan, baina lehenago arratsaldeko 5etan pilota partida bat ere antolatu dute. Ikusentzuleok, hauxe izan da guztia, gu igandean itzuliko gara gure astekariarekin eta bitartean saioa bukatzeko Maskak taldearekin egingo dugu. Izan ongi!